Argiaren podcastak. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, Egon Harria saioaren beste atal berri batera. Gaurkoan baso eskolak izango ditugu hizpide. Baso eskola kontzeptua ez da gaur goizekoa, Danimarka inguruan sortutako kontzeptua da, 1950. hamarkadan. Euskal Herrira beranduxeago heldu ziren, Ekoguneak datua badauka, 2016 inguruan hasi zirela baso eskolen proiektuarekin, baina gero izan zuen indar puntu bat pandemia garaian oso agerikoa izan baitzen, aire librearen eta mugimenduaren onurak eskoletan ere. Urte batzuk pasa dira ordutik eta zenbait eskolak barrurako bidea hartu dute berriz ere. Tira, gaurkoan baso eskolak izango ditugu hizpide bere osotasunean eta horretarako Maialen Sistiaga du gonbidatuta. Ongi etorri Maialen. Eskerrik asko. Tira, aipatuko dugu biologian doktorea eta EHUko irakaslea zarela egun, urte askoan Ekogunetik baso eskola proiektuak bideratu eta gertutik ezagutu dituzuna, ez dala? Bai, hala izan naiz. Eta lehen ere aipatu dugu Danimarkan sortutako kontzeptua dela, 70 urte pasa dira ordutik, eta nahiz eta hemen beranduago sartu izan, izan dutela bilakaera bat, ia hamarkada bateko bilakaera izan dute, ez dakit nola ikusten dituzuen, nola ze ibilbide ikusi izan diezun, edo... Bai, nik hala ere igual apunte txiki bat bereiziko nuke baso eskola zer den eta baso eskola ekimena, ze batez ere hortaz hitz egingo dut, bigarren hontaz nik, badaude baso eskola puruak edo, egunero ikasleekin jardunaren 100% kanpoan egiten dutena, kanpo espazioetan, normalean basoan. Eta gero baso eskola ekimena da, Kutxa Fundazioan 2016an abiatu genuena, eta egia da, 2016tik hona, bilakaera polita izan duela. Egia da ere, pandemiak egin gorakada txiki bat ere izan zuela. Ez nuke esango igual beherakada hori hainbeste nabarmentzen denik. Nik uste dut, eta igual curriculum berriak ere hortan lagundu digu, geroz eta zabalduago dagoela kanpo espazioen erabilera ikastetxeetan, nahiz eta gero hitz egingo dugun igual ze traba dauden ere bai, hori gertatu ahal izateko baina 2016an hasi ginen pilotaje txiki horretan, 3 ikastetxerekin, eta egun Kutxa Fundazioaren baso eskola ekimen honetan daude 38 ikastetxe sartuta. Eta horri gehitu behar zaizkio, beste aire zabaleko hezkuntzan dauden bestelako ekimenak ere, urmaela erabiltzen duten ikastetxeak edo baratze erabiltzen dutenak. Orduan, nik uste dut ari direla eskolak pixkanaka kanporanzko bidea egiten. Hala izango da, ez da izango baratza egiten hasi zirena bezain beste gero ja belarra janda daudena, baizik eta gehiago irauten duela. Hori izango da baso eskolak baduelako onura interesgarririk edo ze aukera eskaintzen ditu behintzat, hezkuntzari begira, ez dakit laguntzen duen basoan egoteak, kontzentratzen, erlaxatzen. Frogatuta dago baso eskolak orokorrean eta kanpo espazioekin kontaktu jarraiak onurak dituela, gure ongizatean, orokorrean, ez? Gizakion ongizatean eta noski, ikasleen ongizatean ere. Onura horien artean aipatu dituzu, ez? Onura fisikoak daude, onura kognitiboa daude, ez? Kontzentrazio handitu egiten da, lasaiago egoten gera, onura fisikoei dagokionez, bihotz taupadak hobetu egiten dira, arazo kardiobaskular gutxiago daude, ez? Baina gero, badaude, egun bizi dugun klima larrialdi egoera honetan ere garrantzitsuak diren, onura batzuk, ez? Eta da, azkenean ikasle horiek eta, irakasle horiek ere, ez? Eta gizartea orokorrean ez bada naturatik gertu sentitzen nola zaindu, ezagutzen ez dugun zerbait, ez? Eta bai, bizi dugun krisialdi garai honetan, ikusi dugun gauza garrantzitsuenetako bada, ikasleek naturarekin kontaktu jarraia daukatenean, egiten dutela haien ikuspuntua aldatu, ez? Igual ikasturte hasieran hasten dira antropozentristagoak izaten, honek esan nahi du, gizakia erdigunean kokatzen dutela, ez? Zuhaitza garrantzitsuak dira gizakiontzako frutak ematen dituztelako adibidez, eta ikasturte bukaeran, ja ikuste dute, naturaren garrantzia. Ez bakarrik gizakiaren ikuspuntutik, baizik eta ba, gainontzeko izaki bizidunen ikuspuntutik ere, ez? Ba, zuhaitzak garrantzitsua dira, bizidunok oxigenoa behar digulako eta zuhaitzen bidez lortzen delako, ez? Beraz, badaude norberak sumatu ditzazkeen onura fisikoak eta psikikoak ere, baina gero baita taldetasun bati ere egiten diotenak ere, taldetasun zabalago bati. Bai, hala esango nuke. Azkenean, bueno, eta basoak eskaintzen duen beste gauzetako bat ere, azkenean nik uste dut eskubide berdintasuna dela, ez? Pasa den otsailean argitaratu zen haur eta nerabeen lege berria, eta bertan 37. artikuluan adibidez jasotzen da, ume guztiek, haur eta nerabe guztiek eskubidea daukatela naturarekin kontaktu jarraia izateko. Orduan, eskolatik bultzatzen denean horrelako ekimen bat, izan baso eskola, izan urmaela edo, bueno, naturarekin kontaktu jarraia eskolatik eskaintzen denean, ari gara ume guztiei eskubide berdintasun hori bermatzen. Ze bestela ba, gertatzen dena da askotan naturarekin kontaktu jarraia daukaten ikasleak edo ume hauek direla, ba, familia kontzientziatuetatik datozenak, ez? Eta igual justu ikasle zaurgarrienek edo behar gehiago daukatenek, ba, batez ere kontziliazio zailtasunak izaten direla eta ba, zailtasun gehiago dituzte naturarekin kontaktu jarrai hori izateko. Baso eskoletan ikusi dugu, ze hola ari gara eta badirudi dela basora joatea eta kitto, han egotea, baina ikusi dugu askotan proiektuka funtzionatzen dela. Zertan balio dezake baso eskola batek edo ze proiektu landu daitezke, ze lanketa egiteko bide ematen du? Ba, egia esan, nahiz funtzionatzeko modua ezberdina izan ikastetxearen barruan eta basoan, ze azkenean ez dugu ulertzen, ba, klase tipiko bat ematea basoan, ez da hori baso eskolak egiten duena, ez dira mahaiak eta aulkiak kanpora ateatzen eta klase bat ematen, baina bai oinarrian curriculum bera dagoela. Eta bai oinarrian hartzen dela ere eskolaren funtzionatzeko modua. Orduan egiten dena da nolabait, curriculumeko eduki horiek basora atera. Bai garrantzia handia ematen zaiola jolas libreari, batez ere etapa goiztiarrenetan, ba, haur hezkuntzan, ze azkenean, basoan jolas librea egitearen bidez ikusten da, ba, ikasleek ze interes daukaten, ez? Eta gero interes horiek baliatzen dira, proposamen kurrikularrak egiteko, ez? Eta proposamen kurrikularrak ez bakarrik zientzietakoak, ez? Ze askotan igual bada, dagoen uste oker bat. Nik uste dut basoak eskaintzen duena dela, hezkuntzarako testuinguru erreal eta testuinguratu bat, ez? Eta orduan, kurrikulumeko arlo guztiak lantzeko baliabide aproposa izan daitekela. Alegia, basora ez dagoela, zertan biologia ikastera joan. Horixe. Eta adibide batzuk jarriko zenizkiguke? Ba, begira, jarriko dizuet adibide bat, duela urte batzuk gertatutakoa, Olaberriako eskolan, ba, basoan zeudela orkatzak agertu ziren, eta haurrak han zeudela, ba, gertu-gertutik ikusi zituzten orkatzak, eta ba, inpaktatuta gelditu ziren, ez? Batzuk lehoiak eta, bueno, ba, gertutik ikusita, ez? Eta ba, orkatzen bidez, gero lanketa egin zen eskolan, ez? Ba, ikusita, horrelako eragin potentea izan zuela haiengan, ba, orkatz oinatzak ikusi zituzten ja basora bidean zijoaztela, eta orduan, batzuk ezagutzen zituzten. Eta hasi ziren, ez, hipotesiak egiten, ba, zeren, oinatzak izan zitezkeen, ze animalirenak. Eta, bueno, ba, gero balio izan zuen eskolan, ba, adibidez lantzeko orkatzen inguruko gauzak, ba, bai, hau zientzia izango litzateke, baino gero, ba, neurriak hartu zituzten, matematikak, ez, ba, orkatzaren oinatzen tamaina eta beste animalia batzuen, oinatzen tamaina. Egin zuten adibidez, orkatzen, migrazioak, ba, ote zituzten ikusi, kasu honetan ez zituzten, baino beste animali batzuen migrazioekin ikusi, ba, geografia eta historia landu ere bai. Ba, migrazioak egiten zituzten animaliak nondik zetozen, klima larrialdiarekin loturak, ez, migrazio horiek aldatu egin ziren edo ez. Orduan, nik uste dut eduki asko lantzeko momentuak ematen direla basoan, kontua dela, ba, eduki horiei gero, jarraipena nola eman asmatzea, ez? Zenbateraino dago prestatuta hezkuntza sistema gelaz kanpo funtzionatzeko? Ba, nik uste dut borondatea badagoela, eta ba, lehen esan dudan bezala curriculum berriak erreztasunak eman dituela horretarako, ez? Curriculum berrian ba, bai adibidez jasotzen dela haur hezkuntzako printzipio pedagogikoetan, eta ordutegian ba, naturarekin kontaktua jarraia izatea ahalegindu beharko zirela eskolak. Borondatea badago, gero egia da, ba, traba batzuk ere izaten direla, ez? Justo pasa den ikasturtean, Kutxa Fundazioko baso eskolen sarean zeuden 38 ikastetxe horiei galdetegi bat bidali zitzaien traba horiek pixka bat zein ziren jakite asmoz, eta ba, ideia nagusi batzuk atea ziren, <clears throat> zailtasun nagusienen artean beti egoten dira baliabide pertsonalak, ez? Askotan ba, zuzendaritza taldeek edo espezialistek edo bestelako profesionalek bete behar izaten dituzte gutxieneko ratio horiek, ba, ikasle taldeak oso handiak direlako, edo beste arazoetako bat izaten da adibidez, formazioarena, ez? Guk bai, baso eskola ekimena martxan jarri nahi duenean ikastetxe batek, Kutxa Fundaziotik, proposatzen da ibilbidetxo bat, ez? Ibilbide horretan lehenengo urratsa izango litzateke, ba, baso eskola zer den aurkeztea, eta gero, bueno, klaustro batean irakaslegoari, familiei, eta gero behin, proiektuan aurrera egitea erabakitzen dutela, irakasle guztiek formazioa jasotzen dute. Formazioa, ba, naturaren ezagutzan ingurukoa, formazioa jolasa naturan, nola ematen den, ba, orientabide batzuk, ez, baso eskolaren ingurukoak. Eta egia da, ba, ikastetxe guztiak jaso izan duela formazio hori, baino gero, ba, errealitatea da urtero eskoletan ordezkapen asko daudela. Orduan urtetik urtera ere irakasle berri asko iristen direla formazio hori gabeak, ez? Eta hori izaten da, ba, beste arazoetako bat, ba, hezkuntza, sistemaren barruan ordezkapen horiek, baliabide faltak, eta bueno, egiten dutena da, ba, basora ateratzen diren irakasle kopurua izatea, ba, askotan gustatuko litzaiekena baino baxuagoa, eta gainera, formazio gutxiago duena, eskolek nahiko luketena baino, ba, ordezko asko daudelako, ez? Nahiz eta transmisioa bai normalean egiten den, urte batetik bestera. Gero daude baliabide materialak, ez? Egia da baso eskolara ateatzeak ez duela material askorik eskatzen, baino bai, ba, funtsezkoa da, ze, bueno, ez dut aipatu, baino printzipioz eguraldi txarrarekin ere atera egiten dira. Eguraldi txarra, kakotxa artean ulertuta, ze guk uste dugu ez dagoela eguraldi txarrik, dagoena da arropa desegokia, hau da, ba, Eskandinavian eta asko erabiltzen den esaldi bat. Orduan, arropa egokia erosi behar da. Eta arropa egokia erosten dute edo familiek edo eskolak, ez? Familiek eroste dutenean, ba hor, ezberdintasunak ematen dira, ba, haurren maila sozioekonomikoaren arabera, eta eskolak eroste dituenean askotan ere, ba, baliabideak mugatuak dituzte eskolak, diru laguntzak eskatu behar dira, eta hor burokrazian ere, ba, denbora asko ematen dute. Eta, bueno, ba, atera da eguraldiaren gaia, hori izaten da hirugarren zailtasuna, ez? Ba, oraindik ere ez dugula kulturarik, ba, Eskandinaviako herrialde askotan egon daitekeen bezala, ba, egun euritsuetan kanpo ateratzeko, beti ere alerta meteorologikorik ez baldin badago. Eta, ba, askotan batez ere, familiek, ba, traba jartzen dituztela, ez? Eguraldi euritsuetan kanpora ateratzerako orduan, ez? Jo, ba, edo eguraldi hotza dagoen egunetan, ez? Eta, bueno, horiek izaten dira zailtasun nagusiak. Gero bestelakoak ere badaude, ez? Ba, presio kurrikularra, batez ere etapa aurreratuenetan, ez? Ba, haur hezkuntza, bueno, venga, basora astean behin goiz bat eta basoan egotera bai ondo, nahiz eta, ba, eduki kurrikularrak landu egiten diren, baina igual haur hezkuntzan ez dagoelako presio hori, baina ja lehen hezkuntzaz hitz egiten hasten garenean, ba beste kezka batzuk, sartzen zaizkiegu batez ere familiei, ez? Jo, ba, ikasiko al dute basoan goiz oso bat emanda ikasiko al dute eta curriculumeko, ba, eskakizun horiek lortuko al dituzte hainbeste denbora kanpoan emanda, ez? Irisgarritasuna, basoa denentzako al da. Eta mugikortasun arazoak dituzten ikasleentzako zer, ez? Hor, uste dut Argiako pasa den alean bazegola artikulu bat horren inguruan, baina bueno, elkarlan politak eman dira, adibidez, Kemen kirol egokiturako taldeak utzi izan dizkigu, joel eta aulki batzuk, aulki egokitu batzuk dira, ba, mendian ere erabili daitezkenak. Eta bueno, ba, nik uste dut. Traba nagusiak bai, horiek izaten direla. Zerorrek egin duzu galdera eta errepikatu egingo dizut, pixka bat sakontzeko, ze egia da, Argiako azkeneko aldean ere, bueno, aurreko alde batean agertu zela horri buruzko ikerketa, baina lehenengo etortzen den ideietako bat ere hori dela, ez? Basoa ea irisgarria ote den, bueno, denontzako, baina beste ba, mugikortasun arazoak dituztenentzako edo bestelako, bueno, ohikotasunetik ateratzen direnentzako, irisgarria da basoa. Irisgarria izan daiteke, baina ez dut aipatu, normalean eskola batek baso eskola ekimenean parte hartzea erabakitzen duenean, proposatzen den ibilbide horretan egiten den beste behaketatako bat da, basora joan aurretik basoa aztertu egiten da, ikuspuntu pedagogiko batetik aberatsa ote den, ez? Jokorik emango al duen, ba, eskakizun kurrikular horiek guztiak betetzeko. Basoa segurua ote den, ez? Ba, ez da hon, eroriko den adarrik edo kimaketaren bat egin behar badea. Askotan txarrantxa ere egoten da basoaren hesituran inguruan, eta egokitzapenak egin behar ote diren, segurtasunari dagokionez. Eta hirugarren puntua begiratzen dena da, irisgarritasuna. Irisgarritasun unibertsala bermatuta omen dagoen basora. Eta ez baldin badago egokitzapenak egiten dira horretarako, ez? Orduan, zailtasunak edo mugikortasun, zailtasunak dituzten haurrentzako ere, nolabait, irtenbideak bilatzen dira, izan daitezke Juel eta aulki hauek, izan daitezke, basorako sarbideak, moldatzea nolabait. Eta gero, bestelako aniztasun funtzionala daukaten ikasleentzako askotan, basoa altxor bat izaten da. Are gehiago, beste herrialde batzuetan, lehentasuna ematen zaie ikasle zaurgarriei, basoaren erabilera egiteko, ez? Ba, autismoa daukaten ikasleentzako adibidez, zarata maila asko jaisten da basoan, eta bada eskertzen duten gauza bat. Nik uste dut, eta lehen aipatu dut, ez, ikasle zaurgarrienak direla askotan basora irisgarritasun baxuena dutenak, ez? Eta are gehiago, horrelako kasuetan, mugikortasun arazoak dituzten ikasleetan, adibidez, ematen da, askotan arratsaldetan agenda izaten dutela beteta, fisioterapia eta horrelako kontuekin, ez? Orduan, eskolatik, baimentzen zaienean basora iritsi ahal izatea, dago Madrilen proiektu bat oso polita, naturaleza inklusiba deitzen dena, sortu zuten hain zuzen, familia talde bat, aniztasun funtzionala zeukaten, seme alabak zituztenak, eta asko landu dute gai hau, ez? Eta justu, esaten dute izaten direla naturarekin kontaktu edo behar gehien izaten duten, haurrak izaten direla, ez? Justu hain zuzen, azaldutako arrazoi hauengatik. Bada beste kontu bat eta, bueno, izan daitekeena irisgarritasuna bat eta bestea mugimendua da, ze gelan barruan askotan, geldirik egotea edo eskatzen da, eta kanpora irtendakoan, eta kasu honetan basoan behintzat mugimendua izango litzake alderaketa etako bat, baina ez dakit, mugimendu hori librea da, erabat libre mugitzeko aukera daukaten, norberak neurtu behar ditu arriskuak, ez da hain librea ere basoan mugitzea edo badaude pauta batzuk. Bai, egia da haur hezkuntzan oraindik, gaur egun nik uste dut haur hezkuntzan mugimendua dexente baimentzen dela, ja, ikastetxeen barruan ere, orduan igual ez dago horrelako aldaketarik. Lehen hezkuntzan eta, bitxia da, curriculum berriak adibidez, heziketa fisikoaren arloan jasotzen du orain, naturarekin kontaktu hori, ez? Lehen hezkuntzan eta oinarrizko hezkuntzan DBH-en ere, soinketa kanpoan egin beharko genuke eta terreno irregularretan gutxi gora behera, hau da curriculumak esaten duena, ez? Orduan bai mugimenduarekin erlazionatzen dela kanpoko hezkuntza hau. Bai, librea izan daitekela, baina noski beti arauak daude. Eta arau zorrotz batzuk, jartzen dira beti saioen hasieran, ikasleen ongizatea bermatzeko eta noski naturgunearen ongizatea bermatzeko ere, ze asko begiratzen diogu ere eremua ez kaltetzeari eta eremuarekin, harreman, estua eta, errespetuzkoa sortzeari, naturarekin errespetuzko jarrera bat sortzeari. Eta arauak izaten dira horrelakoak, baina gero esan bezala, ez? Ez da dena libre. Momentu libre horiek irakasleok erabili beharko genituzke, gero proposamenak egiteko eta ateatzen den guzti horretatik, zuku asko erausten ahal zaiola, honi guztiari. Aipatu duzun kontuetako bat bada presio kurrikularrarena, batez ere adinean gora doazenean. Badago puntu bat nun baso eskola hauek oraindik ez diren erabat balietsiak edo ez zaien aitortzen erabat duten funtzioa eta balorea. Baliteke baietz, bai, esango nuke baietz, eta nik uste dut hala den kasuetan izaten dela ez delako ondo ulertu, ez? Baso eskola ikusten delako, kanpoan, bueno, eske gainera nik uste dut Euskal Herrian tradizionalki hala izan dela, ez? Naturara irteerak izan dira txangoak, txango ludiko hutsak, ez? Eta oraindik ere agian ikuspuntu hori badago, basora ateatzen gera jolastera eta ez dago bestelako lanketarik hor, ez? Eta askotan igual familiak gera hala ikusten dugunak, ez? Nik uste dut gure igual zailtasunetako bat ere izango dela horrekin, ikuspuntu horrekin puskatzea, ez? Bale, mendira goaz, mendira txango bat egingo dugu, baina astero egingo dugu eta ez da txango ludiko hutsa. Benetan lanera goaz, konpetentzien lanketa hori egitera goaz, ez? Eta bai, esango nuke presio kurrikular hori badagoela gehiago lehen hezkuntzan, azkenean igual, haur hezkuntza alde batetik ez da derrigorrezkoa, eta lehen hezkuntza, eta zer esanik ez ja derrigorrezko bigarren hezkuntza, derrigorrezkoa da, eta gainera eskatzen zaizkie ikasleei ja hurrengo urratsa joateko, ez, L H-tik D B H-era pasatzeko edo D B H-tik batxilerrera pasatzeko, mugarri batzuk izan ditzaten, eta beti beldurra dago, ez? Basora astean behin junda mugarri horiek lortuko al dituzte. Nik uste dut baso eskola ondo egingo balitz lortuko liratekeela, eta nik uste dut gehienetan ondo egiten dela eta lortzen direla. Maialen Sistiaga, ondo iruditzen bazaizu, hementxe utziko dugu. Eskerrik asko baso eskolen inguruko hainbeste jakintza gurera ekartzeagatik, eta oroituko gara zutaz baso eskolez gain, baso lantokiez hitz egiten denean, ez? Gure Mattin hasi da kanpoan lanean, baina bueno, guri pauso txiki hori geratzen zaigu. Eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko. Eta entzule, zuri ere eskerrik asko gurean izateagatik, badakizu gaurko saioa ere argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzula ikusgai, eta datorren saiora arte hementxe agurtuko gara. Ongi izan.